Kaixo lagunok, zer modu zaudete? Ondo espero dut. Ni Lurga Jastegi naiz, eta hauxe da nire azken liburua. Etxe txorotarrak du izenburua, eta bueno, bertako protagonistak bi anai arreba dira, Matxin eta Lea dute izena, eta 8 eta 10 urte dituzte. Familia baten egunerokotasuna ean egon daitezken tirabira kontatzen ditu liburu honek. Eta, bueno, pasartetxo bat irakurriko dizuet, bai? Aspaldiko esaera batek dio, etxe bakoitzak bertan bizi den aurrari bi gauza ematen dizkiola. Batetik, sustraiak, nongoa den ahantz ez dezan. Eta bestetik, egoak, bizitzan izan nahi duen horretara iristen lagunduko diotenak. Sustraiak zenbat eta sakonagoak izan, aurrak are indar handiagoz eragingo omen die egoei. Lea, Matxin! Gosari kontzia jaso gabe utzi dituzue. Arin, berandu iritsiko zerate bestela. Goizak jasangaitzak egiten zaizkigu Matxin eta bioi. Etxetik ateratzerako estresak jota egoten gara. Ez dago eskubiderik. Gurasoek astoa eta mandoa bagina bezala lan egin arazten digute. Guk etxeko gauzak fundamentuz egiteko ahaleginak egiten ditugu, baina alferrik. Gurasoentzat beti motz geratzen gara. Barkatu. Ez dizuet nire burua aurkeztu. Nire izena Lea da eta 10 urte ditut. Gurasoekin eta 8 urteko nebarekin bizi naiz. Gure etxea berezi samarra da. Aitari sukaldean aritzea gustatzen zaio. Eta beti dago janari usaina. Amari ordea idaztea eta margotza gustatzen zaio. Familia bitxia gara. Matxin eta biok aspaldi konturatu ginen. Kanpotik datorren edonork gure etxea zoro etxea dela pentsatuko luke. Eta ez naiz harritzen. Askok etxe txorotarrak esaten digute. Besterik gabe lagunok, animo handiak egun hauetarako, eta musu handi bat, batez ere, Euskal Herriko aur eta gaztetxo guztiei, ahalegin handia eta esfortzu handia egiten ari zarete, txapeldun handi batzuk zarete, espero dugu guzti hau laster pasatzea, eta laster, kalean elkarrikustea, lagunekin jolasean, eta gustatzen.